Kaixo ongi etorriak hauzago gehiagora, abstentzio kritikoa emango dio Euskal Herria Bilduk kupoaren legeari. Kontzertu ekonomikoaren legeari berriz, baiezkoa emango dio. Ostegunean egingo dute bozketa Madrilgo Kongresuan. EH Bilduk dio bi alderdien arteko negoziazieri esker etorri direla akordioak. Herritarrei legebiltzarrari bizkar emanda. Josu Erkorekaren aldiz, ulertezina da erabakia. Gai honi buruz galdetuko diogu segidan gure gonbidatuari Arnaldo Otegiri, baina baita Euskal aurrekontuen negoziazioari buruz, autogobernuaz, erabakitzeko eskubideaz, EH Bilduk Euskal sindikatuekin dituen harremanen inguruan, presoi buruz, gai mordoa. Gabon, Arnaldo Otegi. Gabon. Mila esker, hauzago gehiago etortzeagatik. Zuei, gonbidapenagatik. Ostegunean, Kongresuan kupoaren legeari abstentzio kritikoa emango diozue eta kontzertu ekonomikoaren legeari aldiz, baiezkoa. Kontutan izan da, bi lege hauek elkarren artean erabat lotuta daudela eta onarpena bermatuta dagoela Kongresuan, nola ulertu behar dugu zuen jarrera? Bueno, nik uste dut gaur arrazoiak azaldu direla, ez? Eta bi arrazoi eman dira, eta ni bat egiten dut eman diren arrazoiekin, ez? Alde batetik, nik uste dugu kupoaren negoziazioa eman dela alderditik alderdira, eta beraz guk uste dugu alakoetan herritik herrira egin beharreko negoziazioen aurrean gaudela. Eta bigarrenik, azalpena emango dut Elgoibarko adibide batekin, ez? Elgoibarren industria asko dago, eta makina herramientaren industria asko dago, eta beraz nik askotan pentsatu izaten dut, ze pentsatuko luke Elgoibarko administrazio kontseilu batek taiar batean gerenteak esango balu. Bitu, orain dela 10 urte 1700 milioiko zorra neukan kobratzeko. 10 urteren buruan, beraiena izan dutenean, hau da, Espainiar gobernuak, ez dit emango zor zor guztia, baitik eta zati bat emango dit. Eta zati horretan kenduko izkit milioika pila bat. Eta gainera 5 urtetan emango dizkia, eta gainera interesei gabe. Eta gainera jarraituko dugu ordaintzen, guk ez nahi ditugun gauzengatik. Adibidez, Guardia Zibila mantentzeagatik, erregea mantentzeagatik, kanpo harremanetarako ministra. Norbaiti pentsatzen du gerente horrek etorkizuna handia aukiko lukela Elgoibarko taiar batean? Ez. Eta beraz, esaten duguna da, ongi dator 1200 milioi etortzea gureak direnak, ez digute Madrilek ematen. Gureak direnak bueltatzea, bai. Baina uste dugu, ematen diren baldintzetan, ez dela txalotzekoa. Da, ongi dago, baina gu abstentzio kritiko batekin erantzuten diogu, eta horrek ez du inor eta inorko estrukturarik zalantzan jartzen, ez? Jeltzalek leporatu dizuete Ciudadanos eta konpromisen aldamenean lerratzea. Bueno, nik uste dut Euskal Herri Jeltzaleak arazoa du, eta arazoa da nolabait ere beti ere tentaldia ukitzen duela futbolean talde txarrak egiten dutena, bere garaian. Euskal Herrian ere egiten genuen, ez? Eta da, lokaztea. Futbol zelaia lokaztu, baloia, gero eta kaskarrago ibiltzeko, ez? Eta orduan, saiatzen dira lakorik esaten. Mundu guztiak badaki ezkerreko independentismoak herri honetan Ciudadanosekin gutxi duela ikusteko, eta konpromisek, hartu du bere erabakia, guretzat ere oso harrigarria den erabaki bat hartu du, Espainiar eta Espainolen arteko berdintasun aldeko apusta egin du, eta hori defendatzen du. Guk sinceridade eta lasaitasun guztiarekin esaten dugu ez gera espainolak, eta beraz ez da gure afera, baina uste dugu Euskal Herri Jeltzaleak arazo bat duela, eta da, beraien alde bozkatuko dute, hori horrela eraman da estremora, 155 aplikatzen ari diren horiek. Eta beraz, afera ez da hori. Afera da, momentu honetan zer harreman eredua daukagun Euskaldunok estatuarekin. Eta horren inguruan eztabaidatu nahi dugu serioski. Euskal aurrekontuei dagokionez, datorren urtekoak ere ikusita gauzak nola dauden badirudi PPren abstentzioari esker edo babesari esker onartuko direla, fiskalitatearen doikuntza horiek egitearen truke. Euskal Herria Bildu joko politikotik kanpo geratu da edo kanpo utzi dute? Ez, nik uste dut ez gaudela joko politikotik kanpo. Nik esango nukena da, batzuk nahi izan dute aurrekontuen inguruko eztabaida hau egitea nolabait ere ongo bainateke egoera arrunt eta normal batean. Guk urtetan zehar entzun dugu normalidade demokratikoa zela behartzen herri honetan, ez? Eta askotan nik gauza bat eta reflexio bat pausatu egiten dut, ez? Demokrazia konbentzionaletan, zer herrialdetan oposizioak aprobatu egiten ditu gobernuaren kontuak. Inun, oposizioa delako eta alternatiba plantatu behar delako. Noiz egin daiteke halako esfortzu gehitu bat oposizioa eta gobernuaren artean kontuak ateratzeko?
egoera excepzionaletan, gerra bat dagolako, katastrofe natural bat dagolako, ero adibidez, askapen prozesu bat dagolako, Katalunian bezala gertatu dena eskubide eta ezkerrarekin. Bueno, ze kasu horretan gaude? Ez. Orduan guk esaten duguna da, guk ez ditugu sustengatuko kontu batzuk, nun gobernu batetik datoz, eta gobernu horretan dago indar politiko bat, Kataluniako gobernuaren erdia kartzelan duena eta horrekin adoz dagona. Eta beraz, guk hori ezin dugu egin koherentziagatik. Kurioso egiten zaigu gainera zen, eta PNV gauza bera esaten du, Espainiako kontuen inguruan esaten du, beitu, 155 indarrean dagoen bitartean nik ezin dut zurekin negoziatu. Bueno, guri esaten zaiguna da, zuek negoziatu behar dezute gobernu batekin, nun badago sozio bat gobernu horretan, 155 aldekoa dena. Eta bigarrenik, alor sozialean, guretzat argi eta garbi dago, gauza oso kurioso bat gertatzen dela. Esaten ari da, aurrekontu hori zabalena da, baina momentu honetan, egiten baldin badu alderaketa bat 2009 urteko aurrekontuekin, bai hezkuntzan, bai osasungintzan eta barrean, askoz diru gutxiago dago. Eta beraz, guk ez dugu sostengatuko halako konturik. Zuk diozu oposizioak ezin dituela gobernuaren aurrekontuak onartu, baina zuek negoziatzeko prest zaudete, ezta? Baina gu balditza batzuk jarri ditugu eta argiak dira, guk esaten duguna da. Eta ez da oraingo erreflexioa egiten ari garen, ez? Guk pixka bat jendeari aria jarraitzeko eskatzen diogu, ez? Eta da, guk autonomikoak burutu zirenean, gauza bat esan genion jendeari. Hemen bi aliantza mota egon daitezke etorkizunean. Eta gu ziur gaude emaitzak horretarako aukera emango dituztela. Eta da, PNV, Bilduk eta Podemosekin egiten dugu aliantza bat, eta aliantza horrekin nazional mailan eta sozial mailan aurrera egiten dugu, bestela beste aliantza bat egongo da, PNV, PSOE, PP. Eta PNVk hautatu egin zuen, eta hautatu du PSOE eta PPrekin egitea aliantza hori. Hori ona da, herri honentzat, ez. Gu pozik gaude aliantza horrekin, ez. Guk PNVri egiten digun enplazamendua da, sakontasun gehiagorekin egin nahi dugun enplazamendu bat. Eta da, aliantza politika hori aldatu egin behar da. Aldatu egin behar da herri honen mesedetarako. Eta beraz, aldatzen ez den bitartean, oso zaila da gure arteko konpromisoa eta akordioak. Baina guk prest gaude beti ere baldintza horiekin. Hau da, guk jartzen dugu herri hau, eta herri honetan ze aliantzak nahi ditugu zer egiteko. Eta guk esaten duguna da, zer egin behar da herri honetan? Buru jabetzaren bidea aurrera egin, alor sozialean jendea babestu, eta bakegintzan aurrera egin. Eta horren inguruan adostasuna lortu daitezke. Orain, zuk PSOErekin gobernatzen jarraitu nahi baldin baduzu, eta segituan, 5 minutuan, lehendakaria 5 minutu tardatu ditu esateko, PPrekin prest dagoela negoziatzeko. Ongi, izango dira, 155. artikulua aplikatzen dutenen aurrekontuak. EJak dio Partidu Popularrarekin lortzen dituela akordioak, PPk badakielako erdigunean kokatzen. Hortaz, Euskal Herria Bildurekin zer gertatzen da? Muturrean geratzen dela, ez dakiela negoziatzen, ez dakiela konzesioak egiten akordioak lortzeko? Edo nik nahi dudana edo ezerrez? Ez, guk akordioak egin ditugu legislatura honetan mundu guztiarekin, eta pasaden legislaturan ere bai, baita PNVrekin ere bai. Gertatzen dena da, egoera excepzionala dela. Eta ez gerala konstiente, momentu honetan, badagola estaduan, krisi oso sakon bat, eta involuzio demokratiko bat. Eta horren aurrean, uste dugu, behar dela begirada altxatu eta jendeari esan gertatzen ari dena benetan. Eta benetan gertatzen ari dena da involuzio demokratiko hori. Neri oso kuriosoa iruditen zait PNVk esatea, PP erdigunean dagola. Ez, PP eskuin muturrean dago. PP dago eszepziozko egoera bat bultzatzen Katalunian, hor dago PP. Ni jakin nahi dudana da nun dagoen PNV. Eta gu ez gaude muturrean, gu gaude beti ongaren tokian, eta da esaten hemen joko arauak aldatu behar dira, gu herri bagara, herri bezala pentsatu behar dugu, eta herri bezala akordia lortu behar ditugu. Bueno, beraiek beste auto bat egiten dute, oso legitimoa da. Guk ez ditugu beraien posizioa kritikatzen iaintzeko, da esateko haizu, guk bide hori ikusten ari gara nora doan. Hortik jarraitu nahi dezute, ongi, zuen erabakia da, gu pres gaituzue, beste bide batetarako akordia lortzeko. Eta beste modu batean planteatuta, zuek EAJari eskatu diozue aurrekontuak negoziatzeko aurre baldintza gisa, PSErekin dituen harreman horiek apurtzea. Eta batek pentsa dezake, EH Bilduk gainetik jartzen ditu Kataluniaren beharrak edo Euskal Herrikoen gainetik?
Batzuk erabiltzen dute argudio hori, ez? Baina guk ez ditugu gauzak horrela ikusten, ez? Guk ikusten duguna da batzuk trampa bat egiten dutela, ez? Eta da, eraman nahi gaituztela arrunta izango zen eztabaida batetara, ez? Eta da, ez da ezer gertatzen. Bai, gertatzen da. Gertatzen dena da, hemen, orain dela aste batzuk, Borboi atera zelan telebistan, ez militarrez jantzita, baina nabaritzen zaion ze tonoetan, eta disiplinatu du bloke bat. Eta disiplinatu du bloke bat involuzio demokratiko batetarako. Excepzio egoera bat martxan jartzeko. Kataluniako gobernuaren erdia kartzelan sartzeko. Beste erdia Bruselasen dago. Hor gaude. Eta orduan guk esaten duguna da, hau excepziozko egoera bada. Eta gu pres gaituzue konpromisoak hartzeko. Konpromiso guztierekin, baina dagoen egoerari aurre egiteko. Dagoen egoeraren zurrunbilo horretan mantentzen baldin bagera galbidean gaude, gure ustez. Hori da guk egiten duguna hausnarketa, ez? Orduan, nik uste dut, Eusko Alderdi Jeltzaleak erabaki duela PSOE eta PPrekin aliantza mantentzea, beraien ardura da. Guk kritikoa gera horrekin, baina ez guk igatu nahi dugulako, egin du nahi dugulako bere posizioa, baizik uste dugulako herri honetan gehiengo horrek ez duela ordezkatzen herri honen nahi, ez? Diru kontuetan etzarete ados jartzen EAJarekin, baina legebiltzarrean bi alderdi abertzalek eta Elkarrekin Podemosek onartu duzue erabakitzeko eskubidearen eztabaida hori legebiltzarrean egotea. Badaukazu esperantzarik autogobernu lantalde horrengan? Nik uste dut lehen aipatutako excepziozko egoera horretan, guk beti ere reflexio bat egiten dugula, ez? Eta reflexio nahiko sinplea da, ez? Beitu, nazio serioek munduan badituzte beti akordioak bere indar politikoen artean. Gu herri txiki bagera, nazio txiki bagera, eta sekulako zailtasunak ditu gure arteko akordioak egiteko, ez? Eta akordioak beraz beharrezkoak ikusten ditugu. Ze gertatzen da? Gertatzen dena da, gure ustez badagoela funtsesko eztabaida bat egin beharrekoa autogobernu komisio horretan, ez? Eta lehenengo reflexio bat egiten dugu. Autogobernuari buruz hitz egiten dugunean, ez da politikoen arteko kapritxo bat, ez da gauza eliten arteko kapritxo bat, autogobernutaz hitz egiten dugunean, gauza simple batetaz hitz egiten dugu eta da, guk ze tresnak edukiko ditugu jendearen interesak defendatzeko, alor ekonomikoa, sozialean, kulturalean. Baditugu eros ditugu tresna horiek. Bigarrenik, esaten duguna da, gure ustez estatuak, 150. artikula aplikatuta, autonomi estatua suntsitu, eta joko arauak aldatu ditu. Eta beste baraja batekin ari da jokatzen. Eta orduan esaten duguna da, guk egiten baldin badugu hausnarketa sakon bat, zertaz hitz egin beharko genuke autogobernu komisioan? Harreman ereduaz. Zer eta hitz egin dezakegu kompetentzia berriaz. Baina zuri zerk ematen dizu aditzera 40 urteren buru zure lehengo estatutua kumplitu ez duten horiek, orain kompetentzia gehiago kumplituko ditu. Zer reflexiok eramaten zaitu horretara? Eta guk egiten dugun hausnarketa da, harreman eredua ez bada aldatzen, ez da ezer aldatuko. Eta zer da harreman eredu aldatzea? Berdintasunezko harreman bat bermatu behar dela, eta borondate askean oinarritutako harreman bat izan behar dela. Hori ez badugu mai gainean jartzen eta gure estatus politiko berria bi oinarri horietan ez bada finkatzen, betiko tokian geldituko gera eta hori guretzat oso arriskutsua da. Baina hori ez da autogobernu lantaldearen helburua, ez da? Bueno, izango da, nire ustez izango da. Erabakitze eskubideari buruz hitz egiten baldin badugu, azkenean harreman eredutaz hitz egiten ari gara eta zentzu horretan guk uste dugu horretan badaukagula lana egiteko. Baina horretan ere autuak egin beharko dira, eta gu prestutasun osoa daukagu akordiak burutzeko, ez? Guk uste dugu herri honetan badela gehiengo bat erabakitze eskubidearen alde. Guk uste dugu erabakitze eskubideak oinarritzen duela borondate askean oinarritutako harreman bat, eta gu gauza oso simple bat planteatzen dugu, ez? Euskaldunak ez gera espainolak baino gehiago, baina ez da gutxiago ere, ez? Espainolak badute estatu bat, guk estatu bat eduki behar dugu, eta beraz errespetatuak izan behar gera, eta beraz gure harremana berdintasunan oinarritu behar dugu, eta gure harremana borondate askean oinarritu behar dugu. Hau da, Euskaldunak egongo gera, egon behar garen tokian guk erabakitzen baldin badugu.
Eta hori da guretzat autogobernuaren oinarria. Ezin zaigu ahaztu balizko konstituzioaren erreforma hori, lurraldetasun batzordea hasi da lanean Madrilgo Kongresuan, hemendik hilabete batzuk barru konstituzioaren erreformaren eztabaida egon liteke ganbera horretan, naiz eta Partidu Popularrak PSOEren asmoriek zertxo baite zapuztu dituen. Anton Damoreneak berriki esan du konstituzioaren erreforma batekin asko izango genukela galtzeko eta gutxi irabazteko. Abisua da. Bai, baina ez da abisu bakarra. Horregatik esaten dugu eszepziozko egoera batean gaudela. 155. artikulua aplikatu dutenean Katalunian, aldi berean esan dute hori aplikatuko dutela beste toki batzuetan ere beharrezkoa baldin bada. Hau da, Euskaldunak bizi gara egoera politiko batean, nun badago minoria bat, adibidez, EAN eguneko botoen 10 duena, zurekin jokatzen duena. Baina, Euskaldunak erabakitzen baldin badugu zerbait beraien gustukoa ez dena, burua mozte izu. Zure parlamentua desegin egiten du, zure gobernua desegin egiten du. Hoi edia joko arauak, eta guk egiten duguna osnarketa da. Gu joko arau hoiekin ez gaude ados, eta ez gaude prest herri hau joko arau hoien pean jartzeko. Beste joko arauak behar dira. Eta beraz guk argi daukaguna da, momentu honetan badagola bloke atzerakoi bat, berriro diot, bere garaian borboiak disiplinatutakoa, atzerakoi eta oso atzerakoia den bloke bat, konstituzioa reformatzen baldin badute, atzera begira jarriko dutela. Beraie pentsatzen dutelako, heldu dela momentua, prozesu soberanista katalanarekin bukatzeko, eta beste batzuei gogoa kentzeko. Eta hori da egoera, orduan, egoera guzti horretan esaten dugu, aurrekontuen eztabaida, kontestu horretan ere irakurri beharko dugu, ez? Eta zu prest zaude egoera honetan mehatxatzen ari direnean, eta nik errespeto guztiarekin esaten dut, baina ni Alonso jauna entzuten dudanean, PNV-re buruz hitz egiten eta PNV-ren gana nola zuzentzen dan, aginduak ematen dizkio, Ez da harreman oso sanoa, Esaten dio, ez egin hau, porque hau egiten bat, hori esaten duguna da. Kapaz izango gara Euskaldunak, alako eszepziozko egoera batean, mai gainean jarri, berdin da maila, ez da nahi dute, toki batean jarri, benetan hausnartu, jendeari egia esan, eta esan, aizu, hauek hemen eguneko 10arekin agindu egiten dute. Eta zerbait egiten balin badugu gustuko ez dutena, daukaguna kenduko digute, zerantik ez dakagu ezer, beraiek uste dutelako, utzi dizkigutela gauza batzuk, baina beti ere aukera dutela kentzeko, eta hori da benetakoa realitatez. Kataluniako meloi hori irekiko dugu, Otegi jauna. Zer iruditzen zaizu, Iñigo Urkullu lehendakariak Puigdemont eta Espainiako gobernuaren artean egindako bitartekaritza lan hori? Bueno, galdera zaila da. Ez nuke nahi nolabait ere tonua igo eta errespetu guztiarekin esaten dutez. Norbaitek tartekari lan egiten duenean, bien konfiantzazkoa izan behar da. Eta hori horrela da. Hau da, tartekariak normalean bien konfiantza behar dute izan. Eta nik nekez ikusten dut nolatan abertzale batek konfiantza berdin auki dezake. Puigdemont lehendakari abertzale batekin eta Rajoy presidentearekin. Baina berak esaten du, eta nik ez dut zalantzan jartzen, katalanek eskatutako lan bat burutu zuela. Eta burutu du, baina ikusi dugu zein izan den emaitza, ez? Eta orduan, hemen bakoitzak bere erabakiak hartzen ditu, berak bere garaian hartuzun erabaki hori, bera libre da hori hartzeko, guk lehenengo momentutik oso argi uki dugu gauza bat, guk Kataluniako herriarekin, Kataluniako parlamentuarekin eta Kataluniako gobernuarekin egon gera. Ez gera ekidistanteak izan, ez gera neutralak izan, ez gaude ardian, ez gara kasko urdinak nazio batuetakoak, abertzalea gara, independentista gara, eta guk Kataluniako herriarekin gaude, ez Rajoyren gobernuarekin. Etengabe errepikatzen duzun mantra horren arira, Joseba Arruti kazetariak ere prestatu du galdera Arnaldo Otegirentzat, entzun egingo dugu. Kataluniako prozesuak babes handia izan du Euskal Herrian eta interes handiarekin jarraitu da. Espainiako gobernuak jazarpena baliatu du, bai epaitegien bidezkoa eta baita segurtasun indarrak erabilita ere. Prozesu horren buru izan direnek autokritika egin dute amaiera honetan. Batetik babes sozial nahikoa izan ez dutela esanez, eta bestalde batetik errepublika ere ezin izan dutela nolabait egituratu eta abian jarri azpimarratuz. Euskal Herritik ikusita,
ze kritika egin diren ikusi dugu. Baina ze autokritika egin daiteke edo ze ondorio atera daiteke Katalunian jasotako guztia ikusitakoan? Autokritikarik egin behar duzue? Bueno, guri beti eskatzen zaizkio. Autokritika kuriosa da, Kataluniagatik ere bai eskatzen badigute, ez? Nik uste katalanek eduki dutela arazo bat. Eta nik horrela planteatu egiten dut, ez? Besteak beste. Eta da, katalanak demokratak dira. Katalanak sinistu dute, era baketsu eta demokratikoan gauzak lortzen direla. Eta sinistu dute, hemen aspaldidik maigainean betidanik jarri den mantra da, eta da, hemen bide baketsu eta demokratikotik dena lortzerik dago. Ba, ikusi da, hori ez dela posible. Eta esango nuke, beraiek hori xokean utzi dituztela, ez? Eta kartzelaratuak izan dira, eta ez zuten espero hori. Guk espero genuen, guk esaten genion, aizu, markatu. Espainiari halako pulso politiko herritarra botatzen badiozu, ordainduko duzu. Baina hor daude, gero zer gertatu da? Bueno, alde batetik guk uste dugu oso urrutiraino joan direla, eta badituztela zailtasun objektibo batzuk. Bata da, gehiengo askea ez dutela, baina bueno, ikusiko dugu, abenduaren 21 segertatzen dan, nazioarteko aitortza ofizialik ez dute eduki, eta gero dago hirugarren gauza bat oso importantea, eta da territorioa era lurraldearen kontrola ez dute lortu, ez? Eta hor daukate lehia. Baina nik konbentzituta nago independentismoak nolabait ere jarraitzen badu bere estrategia, gehitzen baditu sektore berriak, nazioartean lan egiten badu eta bar, itzuli zinezko prozesu batean daudela. Eta euskaldunak ikasi behar duguna da, halako prozesu batean, sartu nahi baldin badugu egunen batean, eta guk ez dugu uste bihar etzi euskalduna gaudela prestatuak hori egiteko. Porque batzutan gure posizioare simplifikatu egiten dute, ez? Eta da, bihar nahi dezute, ez, badakigu landu egin behar dela, baina landu egin behar da. Eta zuk aliantza, PSOE eta PPrekin baldin badituzu, ez zaude hori lantzen, lantzen ari zarena da beste gauza bat. Baina hemen badaude aukerak hori lantzeko. Lasaitasun guztiarekin, pazientzia guztiarekin, seriotasun guztiarekin. Zenta hemen azken finean jokoan dagona da zer estadu motan bizi nahi dugu. Eta gu estadu justo batean bizi nahi dugu, estadu demokratiko batean bizi nahi dugu, estadu orekatu batean bizi nahi dugu, eta beraz euskal estadu bat behar dugu, Espainiar estadua sekulan ez delako izango guretzat hori. Esan berri duzun horretan, badituzu puntu komunak lehendakariarekin, ez da, izan ere lehendakariak dio Euskadi ez dagoela preste Kataluniaren bide horri jarraitzeko. Zuk momentuz diozu, berak momentuz ez du esaten, baina... Bueno, baina zer da azken finean Kataluniako bidea, ez? Hau da, Kataluniako bidea da gehiengo demokratikoz martxan jarri den bide bat buru jabetza berreskuratzeko, ez? Eta guk uste dugu, abertzale garenok, hori dela gure xedea, ez? Gu abertzaleak jaio ginen herri honetan, herri hau estadu bilakatzeko, eta hori da gure xedea, ez? Hori nola egiten da? Guk uste dugu hori egiten dela Kataluniak egindako bide berberetik, ikasita zeintzuk diren baien akatsak eta zeintzuk ez. Zen eta beste bidea zein da. Beste bidea egon daiteke teorikoki, eta da askotan lehendakariak aipatzen duna, ez? Eta da bide bat paktatua, Eskozian bezala, ero Quebecen bezala. Galdera da, norbaitek pentsatzen du Alderdi Popularrak, Alderdi Sozialistak eta Ciudadanosek onartuko dutela noizbait bide itaundu bat euskaldunak halako bide bat egiteko gustu gu ezetz. Ez da guri ez zigaula gustatuko, maiteko genuke halakorik egotea eta aukera bezala eta prest gaude esploratzeko hori, ez dakagu arazorik horretarako. Esaten duguna da, hori ez da oso previsiblea. Hau da, lehen aipatutako bide berberetik esaten baldin badute, konstituzio aldatzen baldin bada, atzera aldatuko dela, nekez pentsatu daiteke konstituzio aldatuko dela Euskal Herria nazio gisa aitortzeko eta erabakitze eskubidea respetatzeko. Orduan, horren aurrean zer egiten dugu? Eta guk egiten dugun hausnarketan esaten dugu. Goazen hausnartzera benetan seriotan herri honen etorkizuna nondik nora etorri daiteken eta nola egin dezakegun. Eta jar gaitezen ados. Baina jar gaitezen ados bide horretan, eta hori da gure apustua, ez? Azken egunetan adierazpen deigarriak egin dituzte, bai Marta Rubirak, Eskerra Republikanako idazkari nagusiak, esan du estatuaren mehatxua jaso zutela, hilketak egongo zirela, odola isuriko zela. Mireia Boiak ere, kupekoak adierazi du, atentatu bat leporatuko zietela mehatxu hori, ohar hori jaso zutela. Zuke halakoak sinisten dituzu? Ni bai.
eta konbentzituta nago gainera hori egia dela. Eta, bueno, Espainiar Estatuaren historia ezagututa, ni ez nahi zarritzen, ez? Ni konbentzituta nago Estatua prezegola egiteko egin beharrekoa Kataluniako independentzia ekiditeko. Eta konbentzituta nago ez bakarrik zegola, baizik eta dagoela. Eta beraz, nik uste dut horretan, nik independentistak esaten duten hitz horiek, nik konpartitu egiten ditut, ez nik ez dakat dato zehatzik. Baina nik badauka susmoa lakorik egon zitekela. Eta violentzia Estatuaren partetik jarriko zela. Eta violentzia manipulaturik ere egon zitekela kontestu horretan. Eta hori horrela da, ni sinisten ditut, bai, zoritxarren sinisten ditut. Etxera bueltan, zergatik uste duzu Eusko Alderdi Jeltzalea ez zela joan Bilbon Kataluniari elkartasuna adierazteko bigarren manifestazio horretara? Segurazki erabaki zutelako ez zela toki egokia egoteko, ez? Gure tristurarako, ez? Guk saiatu ginen lehenengo momentutik Eusko Alderdi Jeltzalea egoteko manifestazio horretan, kudeaketa guztian informatuak eduki genituen, guk badaukagu harreman natural bat Eusko Alderdi Jeltzalearekin, eta azken momentuan erabaki zuten ez egotea, ez? Bueno, hala ere manifestazioa esan daiteke arrakastatsua izan zela, baina espero dugu halakoetan Eusko Alderdi Jeltzalea gehitzea halako momentu excepzionaletan halako ekinbidetara, ez? Baina ukaezina da, Kataluniari elkartasuna adierazteko manifestazio hori egin batean EAJaren kontrako manifestazio ere bilakatu zela. Nik ez dut hori konpartitzen, nik ez nitu nentzun oiurik, nik uste dut jendeak espero zula PNV egotea, nik espero nun egotea. Eta gainera, nik nire burkidekin komentatu nun, nik konbentzutan engolazke momentuan etorriko zirela. Baina ez ziren etorri, eta hori bere erabakia izan zen, ez? Baina guk uste genuen, halako eszepziozko egoera batean, kartzelaldiak zeudenean, kartzelaratua izaten ari zenean, eta momentu horietan, nolabait ere argita garbi, bere burua behartua ikusiko zutela egoten, ez? Segurazki beste kalkulo politiko batzuk egin zituzten, eta pentsatu zuten hobezela ez egotea. Baina nik berriro diot, nik nahi dut halakoetan Eusko Alderdi Jeltzalea egotea. Ez badago kritikatuko dut, baina berriro diot, eta askotan errepikatzen dut. Guk ez ditugu EAJ kritikatzen iraintzagatik, ero mina egiteagatik, ero ez dakit zergatik, egiten dugu ardura politikoagatik, uste dugu hartzen dituzten erabakiak ez dira egokiak eta hortarako gaude esateko, eta beraiek ere guri esaten digute eta kritikatzen. Eta hori deportibidade demokratikoa da, ez da besterik. Ela eta Lab sindikatuekin batera, fronte politiko bat osatu duzu EAJaren kontra? Hori da, guk uste dugu, badagoela nolabait ere Eusko Alderdi Jeltzalearen partetik estrategia bat, ez? Eta estrategia nahiko garbia da. Beti ere kanpoko mehatxu bat jartzen du parean, kanpoko etxai bat, eta orduan bada trukoa, ez? Truko bada, ez? Ez da magia truko bat, baina politika truko bat, eta da esatea. Ni noa PSOE eta PPrekin, beste hauek ez dutelako nahi nerekin jutea, eta hori gezurra da, baina funtzionatzen jo. Orduan, lehen beste motatako argudiak zeuden ezker abertzalearekin eta abertzaleko ezkerreko independentismoarekin akordiak ez egiteko. Bueno, horren adibidez violentziarena desagertu egin da. Baina gauza kurioso bat gertatzen da. Etaren violentzia armatua bukatu denean, PNVren aliantza politika ez da izan abertzaleekin. Izan da PSOE eta PPrekin. Hori ere kontuan hartu behar da. Eta horren esaten duzu, halako egoera batean zergaitik egiten du hau, ez? Bueno, nik esan nahi nuke, bigarrenik, beste erreflexio bat egiten du eta da. Bueno, arazoa ez dakagu EH Bildukin, elarekin daukagu, baina, klaro, elak nola bahituta daukane EH Bildu. Zaten dugu haizu. Guk uste dugu, ez dela serio, ez da serio argumentu bezala, guk ez dugu seriotan hartzen hori. Eta zer harreman daukagu sindikatuekin? Gu ezkerreko movimendu bagera, eta beraz gure harreman naturala sindikatuekin da. Beraiek zentro eskubian daude, eta Confebaskekin daukate sekulako harremana. Badago alde bat. Sindikatuei langileak boto ematen diote eta aukeratzen dituzte. Confebaskek ez du inork hautatzen. Eta hori gauza kuriosoa da. Hau da, enpresarioen izenean hitz egiten dute, enpresariak ez dute bozkatzen. Eta nik aprobetxatu nuke esateko, noizko euskal enpresarien arteko hauteskunde batzuk erabakitzeko zeintzuk diren bere interlokutorea, porque agian batzuk sorpresa bat eramaten dute, agian konturatzen dira, badiela herri honetan enpresario independentistak,
oso importanteak. Badirela enpresario asko, sensibilitate soziala handiagoa dutena, Confebaskek baino, eta nik, beitu, aprobetxatuko du esateko, noizko Confebaskeko hauteskunde batzuk. Eta eman, gero, egia da, ordenatu behar dituztela, ponderatu behar dituztela, langilegoa zenbat diren, ez dakiz zer. Baina joko arau batzuk antolatu behar dituzte, baina zergaitik ez hauteskunde batzuk. Hortxe deialdia. Bakegintzaz hitz egin dezagun, Frantziar estatuan barrena bira bat egiten ari zara, ezta, etako presoen egoera salatzeko, ze kontaktu izaten ari zara, zer aurreratu dezakegu horren inguruan? Markatu, nik uste dute, momentu honetan, nik lehenengo aipatuko nuke Ipar Euskal Herrian sekulako lana egiten ari dela, sekulakoa, eta eskertu nahi dut. Ipar Euskal Herrian Lapurdi Basen Nafarroa eta Siberuan espektro politiko osoaren jendea Front Nazionala genduta lanean daude amankomunean. Gauza kuriosoa da, asko dakago ikasteko Ipar Euskal Herriaz. Zen eta han denak baturik ados jartzen dira, eta jartzen dira espektro politiko oso zabalean. Nik zer espedo, nik uste dut Estatu frantsesean badagola sensibilitate berri bat, aspalditik, azken urteetatik datorrena, pentsatzen duena gauzak aldatu behar direla politika penitentziarioan. Eta uste dut horrek fruituak emango dituela. Estatu frantsesa momentu honetan interlokuzioarekin, Ipar Euskal Herriko interlokuzio politikoarekin bidea irekita dago, Euskal preso politikoen interlokuzioarekin bidea irekita dauka, ezkerreko independentismoarekin ere bai, eta beraz nik espero dut urratsak egingo direla. Eta animatu nahi dut jendea datorren beratzean Parisera juteko, uste bai dugu importantea dela ere, zeren eta seguraski badaukera bat Parisen gauzak aldatzeko, eta nik uste dut importantea dela Euskaldunak horretan Pariseko gobernuari ere mezu garbi bat helaraztea. Frantziar estatuan hainbat presoren baldintzak malgutu dituzte, batzuk hurbildu dituzte, jadanik zerbait mugitzen ari da, hortik etorriko dira urratsak? Badagoan, hemen badira regimen bereziak presoen kontra erabiltzen direnak, ez? Lehenengo graduak, eta bar, han badago beste gauza bat, paretsua dena, bestera batetara deitzen dena. Eta 10 presoi nidakidanez kendu diote hori. Hau da, esteziosko egoera hori kendu diote. Eta beraz, hori lehen urrats bada, ez da sekulako urratsa, baina bai da nola baitere keinu bat, eta guk espero dugu keinu gehiago etortzea. Gu komezuta gaude, azken finean mobilizazioak eta lanak fruituak ematen ditula, eta Ipar Euskal Herriko jendeak eta gure kideak eta beste kide batzuk, beste alderdi batzuetakoak ere sekulako lana ari dira egiten urteetan, eta horre fruituak emango ditu. Hori erakundekin eta presoekin eurekin lanen bat egiten ari zara, presoak bide batzuk arditzaten, beste batzuk, elkarrizketak badituzu? Kolektiboa, orain dela gutxi eukinuna aukera Parisen bisita bat egiteko, eta kolektiboak berak hartu dituen erabakiak, ez? Bide individuala jorratzeko, eta bar. Eta nik uste dut bide horretatik aukera berriak zabaldu beharko liratezkela. Estatu espainolean zaila izango da, zen eta ikusten dugu Espainiar gobernua oso nolabait ere inkastillatua dagola, ez, bere posizio atzerako horietan eta bar, baina nik uste dut komenigarria dela perspektibaz galtzea, ez? Eta orduan, kolektiboak hartu beharreko erabaki batzuk, bide hori hasiko da momentu honetan ibiltzen, eta gero guk horri txapela orokor bat jartzen dugu, ez? Eta galdera batenpean, lehen aipatzen genuen esteziosko egoera, lehen aipatzen genuen autogobernua, egoera soziala, eta guk presoen gaian txapela orokor bat jartzen dugu, ez? Eta pausatzen dugu galdera bat, uste duguna beharrezkoa dela pausatzea momentu honetan, ez, aspalditik dagola pausatzeko, ez, eta da, ja badira urte desiente borroka armatua bukatu dela herri honetan, zorionez. Mendik urte gutxitara, 10 urte beteko dira borroka armaturik gabe. Euskaldunak badaukagu eskubidea bizitzeko nazio batean preso politikorik gabe, eta guk uste dugu baietz. Eta orduan, herri honetan oso ohitua gaudela, oso tikismikiak izatera, eztabaidetan eta bar, guk egiten dugun planteamendua da, jar gaitezke ados gauza batean eta da, preso politikorik gabe bizitzeko eskubidea daukagu, eta baldin bada hori, eta denak ados bagaude horretan, jarriko gera mai batean ados hori nola lortzen dan, zer epetan, ze baldintzetan, zatik askotan daukagun inpresioa da,
etxea teiatutik hasten garela, ez? Eta asko eztabaidatzen da zer egin beharko lukete, zer esan beharko luketen, baina eta gu uste dugu hortaz hitz egin behar dela serioski, ez? Baina az gaitezen etxea oinarritatik egiten, eta oinarria da. Guk uste dugu heldu dela momentua aspaldi herri honetan preso politikoak ez egoteko, eta gustatu, bai, hori nola lortzen da, zer epetan, zer baldintzetan, hori da egin behar duguna uste dugu. Azken galdera bat indarkeria matxistaren inguruan, elkarrizketa batean entzun dizut, kartzelan egon zinen denbora horretan, zurekin batera, bertan zeuden asko indarkeria matxistagatik kondenatutako gizonezkoak zirela. Beraien errealitatea, beraien historiak hain gertu edukita, zer gertatzen zaie gizon horiei, zein da zure hausnarketa? Ez dakit. Oso harritzekoa izan da, niretzat oso xokantea izan da ikustea jende oso gaztea, 25, 30 urtetakoa, violentzia mota horregatik kartzelan egotea. Beraiekin hitz egiten duzunean gutxi hitz egiten dugu, baina ez dakate argudio arrazionalik. Beraientzat emakumea bere jabegoaren gauza bada, eta hori horrela da, eta beraz ez dute soportatzen emakumeak libre izatea. Eta orduan uste dute eskubidea dutela bortxa erabiltzeko beraien kontra. Eta nire galdera da, ze demontre egiten dugu mendebaldeko gizarte jendarte hauetan, nun oso hezkuntza aurreratua dugun, nun oso informazio handiak ditugun, nun mundu guztia suposatzen da maila kultural minimo bat duela, halako gauzak erreproduzitzen eta erreproduzitzen. Eta niretzat horrek badu zerikusia gizarte eta jendarte mota batekin. Hau da, azkenean, nik beti uste dut, eta horrela uste dut dela, sistemak bortxarekin funtzionatzen du, eta gezurrarekin, bortxa hori strukturala da, eta zoritxarrez gizonezko askok uste dute eskubidea dutela bortxa erabiltzeko emakumeen kontra. Eta uste dut hori arazo larria dela, eta uste dut horrek behar duela nolabaiteko xokeko politika bat bere kontra. Horren ikusten ari gara Iruñako epaiketan ze gertatzen ari dan. Hemen gainera gero komunikabide batzuetan banalizazioa izugarria da. Hemen enteratu gera orain bortxatu izan den neska bati detektibe bat jarri diotela. Atzetik, eta azkenean biktima izan dena bilakatuko da agresorea. Eta hor bizi gara eta orduan, guk ezkerreko ikuspuntu batetik esaten dugu, zerbait oso gaizki egiten ari gara. Eta horregatik gu ez gara autokonplazienteak. Eta horregatik esaten dugu jendeari, hemen ez dago hasisik, hemen arazo larriak ditugu, herri bezala eta gizarte bezala. Eta horri aurre egin behar digu, gauzak seriotasunez heltzen eta akordio sendoekin. Otegi jauna, bukatu dira sofa gorriko galderak, baina mailan zain ditugu solaskideak, Pilar Kaltzada, Amagoia Gurrutxaga, Eguzki Urteaga, berehala izango duzue galderak egiteko aukera, baina iragarkien ostean izango da, berehala gatoz. Hau gehiago, Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia daukagu eta solaskideak ere prest ditugu, berari galderak egiteko. Pilar, zu hasiko zara, ezta? Ni hasiko naiz, Gabon. Gabon. Involuzio demokratikoa aipatu duzu behin eta berriro, salbuespen egoera batean gaudela, eta rezentralizazio zantzuak toki askotatik ikus daitezke eta behar bada finantzaketa ereduarekin, Espainiako estatuko finantzaketa ereduarekin lotuta oso nabarmen gainera justo egun hauetan. Galdetu nahi nizuke, ia azaltzeko mesedea lakalte egingo dion Elgoibarko enpresario horri kupoaren onarpenaren inguruan lehen aldiz ezesko bat espada ere abstentzio kritiko bat izatea alegia. Euskal Autonomia Erkidegoaren ordezkaritzak jarrera komuna ez izatea. Ez dut uste, nik uste dute akordioa ez dela zalantzan jartzen, akordiori lotuta dagolako, ez. Baina guretzat importantea da, lehen aipatu izan dudan harreman eredutaz hitz egitea, ez. Enpresario horrek ziurtasuna behar du, eta euskaldunak ez dakagu ziurtasunik. Bizigarelako egoera politiko eta juridiko bat guztiz inestablea dena, guk eskubide flotanteak ditugu. Nik goratzen dut bere garaian Euskal Herri Jeltzaleak halako
itun bat egin zuela termino ekonomikoetan kontzertuaren inguruan Zapaterorekin. Eta baita ere esan zigun 10 urtetarako akordea zela. Eta handik urte batetara akordea pikutara juntzen. Zergaitik juten da pikutara? Beraia dituztelako tresnak pikutara hartzeko. Orduan nik esan nahiko nukena da. Euskaldunok benetan uste dut, eta berriro dio, nik ez dut PNV-etaz hitz egiten iraina egiteko, ero kritika egiteko. Nik benetan sinisten dut, eta gu sinisten dugu gauza batetaz, eta da, gu ezin gara bizi eskubide flotanteekin. Herri honek, baditu baliabide ekonomiko, industrialak, kulturalak nahikoak, herri oso serio, sendo, eta berdintasunan oinarritutako gizarte bat egiteko. Afera da, gure eremu eta harreman eredu horretan, beste batzuk agintzen dutela herri honetan, eta guk ezin dugu jendeari gezurrak esaten da adibidez. Euskaldunok kapaz izan gera hezkuntza sistema oso aurreratu bat egiteko. Eta egia da, zentzu batean egia da. Baina ezin dugu jendeari gezurrak esan, gure hezkuntza interbenitua dago, kurrikulunak beraiek egite dituzte. Gure irakasleak ematen dituzten programak Madrilek rebisatzen ditu. Eta hori esaten du, hori da realitatea. Orduan, askotan esaten da, bai, baina Bilduk eta Ezker Independentista nahi du dena iraultzea. Ez, guazen diagnostiko bat egitera. Hau da realitatea. Hobetu nahi dugu, noraino hobetu nahi dugu. Eta guk eman nahi diguna jendari da ziurtasuna. Eta ziurtasuna edukitzeko lehen aipatu izan dut. Gu behar duguna harreman eredua da berdintasunan oinarrituta. Gu ez gera espainola baino gehiago, baina gutxiago ere ez. Eta borondate askean oinarrituta. Bestela jarraituko dugu egoeren estable batean. Lehen aipatu egiten zen. Zenbat aldiz errepikatu dugu euskaldunak. Konstituzioaren erreforma bat behar da. Horren esaten digute kontuz. Teka erreformatzen badute, kalterako izango da. Baina kalterako baldin bada ere, egin nahi baldin badute, egingo dute. Eta dun, azken hausnarketa da. Gu prest gaude joku arau hoiekin eta joku arau hoien menpe bizitzeko. Bizi daiteke. Baina bizi daiteke baldintza hauetan. Eta orduan esaten duguna da, guk etorkizunerako Elgoibarko enpresario horri ere ziurtasun eman nahi diogu. Eta baita ere gure gazteei eta langilegoari eta barrei eta esan behar diogu. Ero gu kapaz gera ordenamentu bat, guk estadu aterpea deitzen diogun hori eraikitzeko, hau da, jendea babesteko estrukturak eraikitzen ditugu, ero bestela, hemen, eguneko 10 bakarrik botuak dituzten horiek, jarritzen dut agintzen, eta gu hori ez dugu ikusten. Amagoia. Autogobernu lantaldeaz jardun dezu leno pixkat izketan, EAJaren jarrera elkarrizketa guztian esandakoa eta gero, ez du ematen itxaferua botatzen hasteko gogoa ematen dunik, hor lantalde horretan, eta ahal dugu berak ere, Kataluniarekiko erakutsi duena, ze espero dezu autogobernu horrekin, Nik uste dut, bai, gu decepzionatuta gaude Podemosek hartu duen erabakiekin eta planteatu izan dituen posizio politikoekin Kataluniarekiko. Hemen oso horretza da, erabakitze eskubidea teorikoki defendatzea, baina heltzen denean, esatea, adibidez, urriaren batean egindako ariketa hori, ez dela erabakitze eskubide bat, ariketa demokratikoa besterik ez dela, mobilizazio bat, eta orduan kuriosoa da, porque orduan esaten zuten, eske garantiari gabeko erreferendu bat da, hau, kontxo, horren egingo dituzten hauteskundeak sekulako garantiak dituzte. Hau da, gobernu herria kartzelan, beste gobernu herria erbestean, 155 sekulako garantiak dituzte. Orduan guk ez dugu konpartitzen adibidez alduguk egin duen proposamen hori, guretzat nahiko kafkiana iruditzen zaigu, esaten duenean, alde batetik itzengo dugu reformataz, eta gero beste alde batetik erabakitze eskubidez. Eske gauza bera dira. Eta argitasun lege hori, bai, gu ere ados egongo ginateke, baina aber beraiek argitzen diren, zen nahi duten. Hau da, guretzat orain astea hitz egiten kompetentzia buruz, ez du zentzurik. Zerteke, afera da, 40 urtetan kompetentzia batzuk eduki dituzu, eta ez dute konplitu. Eusko Alderdi Jeltzaleak erabaki beharko du zer egin nahi du. Nik jendeari esan nahi dudana da, guk esperantza ez dugu galtzen. Badakite egoera oso kaskarra dela, baina gu oso tematia gara. Guk uste dugu herri serioak akordioak egiten dituztela. Eta guk uste dugu egoera honetan herri honek akordioak behar dituela. Eta alabeharrez lortu beharko ditugula.
Besteak beste Espainiar gobernuak behartuko gaituelako akordioak egitera. Eta orduan esaten duguna da, zer atera daiteke hortik? Guk espero dugu printzipio eta oinarri garbi batzuk. Harreman eredu aldatu behar da, harreman eredu hori berdintasunean oinarritu behar da, eta harreman eredu hori borondate askean oinarritu behar da. Gu hori defendatuko dugu, eta espero dezagun Eusko Alderdi Jeltzaleak eta aldugu Podemoseke hor jartzea. Bestela izango da, berriz ere, ariketa bat oso momentu historiko honetan oso eskasaz. Eguzki. Gabon. Ezker Abertzaleak erreferente bezala hartu du Kataluniako prozesu soberanista, eta behin eta berriro aipatu izan duzute, bigarren frentea irekitzearen beharra azken finean, Espainiako Estatuak kinkalarrian jartzeko eta alden neurrian ahuldade egoera batean jarri alizateko. Kontua da, estrategia horrek badauzkala muga batzuk. Lehena da, ez dagoela Euskal Herriko eragileen esku. Han gertatu daitekena, eta beste aldetik diferentziak ere badaudela Kataluniarekiko, antzekotasunak ere bai, diferentzia nagusiak izango lirateke Katalunian gizarte zibila oso antolatuta eta mobilizatuta dagola, eta beste puntua izango litzateke Katalunian Alderdi Abertzaleak bat egiteko gaitasuna eduki dutela. Orduan, bi oztopo horiek ikusita, eta zuk behin baina goiotan esan duzu, etorkizuna eta soluzioa Euskal Herrian dagoela. Eta Euskal Herriak baditu adibide esanguratsu eta interesgarriak. Nafarroan ikusi da nola, lehenik Alderdi Abertzaleak eta gero beste alderdi batzuekin batera lortu duten alternatiba bat osatu alizatea. Ipar Euskal Herrian lehen aipatu duzu ere bai, ikusi da nola instituzio berri bat lortu duen eta bakegintzan ere pausoak eman diren. Alegia, konsideratzen badugu soluzioa datorrela Alderdien Abertzaleen arteko batasun batetik eta gero aliantza hori zabaltzea beste sektore batzuetara, zein izango lirateke ezinbestekoak izango lirateken baldintzak hori lortu alizateko oso modu zehatzean, eta zein izango lirateke minimo batzuk. Zeren bai Ipar Euskal Herrian eta bai Katalunian, baita Nafarroan ikusi dena da, gaitasuna eduki dutela eragilek minimo batzuen inguruan adostasun batzuk lortzea. Maiz, iduritzen zait, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Euskal Herrian oroar maksimoetatik abiatu egiten dela. Eta orduan, nola modelo politikoa diferenteak diren, ez da adostasunetara iritsi alizaten. Ipar Euskal Herrian adibidez, gaitasuna eduki dute minimo amankomun batzuk finkatzea eta horien inguruan estrategia amankomun bat garatzea. Bai, eta nik uste dut egia dela adibide horiek hor ditugula, eta lehen aipatu dudan bezala nik uste dut nazio serioek azkenean akordio sakonak egiten dituztela, Eta guk beharko genituen halako akordioak egin, Eta niri iruditzen zait oso interesgarria Nafarro garaiaren adibidea, zerraitik. Han bazegoelako interes amankomun bat eta zen erregimenaren kontrako alternatiba bat osatzea. Eta esaten genuen, zergaitik posible da Nafarroan? Posible da, lehenik eta behin kontuak ematen dituztelako arinbetik parlamentarian. Baina bigarrenik, badagolako gobernuan eskubi osoa reakzionario anti-euskaldun bat, eta beraz, erregimen hori nola baitere alboratu behar da. Orain ez gera konturatzen, eta lehen horregatik saiatu nahi zazko azpimarratzen aurrekontuen inguruko hau eztabaidan eta bat, orain erregimena Estatu Espainol osoan dago. Ez da bakarri Nafarroan. Orain eskuin muturra, 155 aplikatzen duena eta mehatxutpean jartzen duena Katalunia eta Euskal Herria Espainiar gobernuan dago. Eta beraz, hori da datorrena. Eta esaten digutena da, kontu zer egiten dezuten, zatik aplikatuko dizuet, porque momentu honetan joku arau bat aldatu eginda, oso importantea. Eta da, Estatuak berreskuratu du karta bat. Eta da, nik frogatu dut 155 aplikatzeko gaina izela. Beraz, zuk orain nazio zapaldu bezala ero, nazio minorizatu bezala ero, nazio periferiko bezala, izan alderdi bato bestelakoa, Madrilekin negoziatzera zoazenean, zuk zer indarrarekin negoziatuko duzu? Zein izango da zuk zure partetik jarriko duzu mehatxuak akotzen artean? Beraiek ja, joko arau aldatu dute, eta esango dizute, kontu zeitezun, porque beraz, egoera aldatu da, errotik, eta aldatu dute, nahita eta borondatez. Zein izan beharko liratezken, nire ustez, gure egin beharreko hausnarketak, Bata da, Nafarroan posible izan dena, eta Ipar Euskal Herrian alor batzuetan posible dena, zergatik ez da posible hemen.
Zer, eta hemen aritmetika parlamentariak ematen du. Hemen PNV eta EH Bilduren artean gehiengo absoluta egiten dugu. Eta Podemosekin zer esanik ez. Zergaitik ez da posible orain arte? Ez da posible orain arte PNVek beste autu bat egin duelako. Etorkizunean posible izan daiteke bestea, hori da guk egiten dugun planteamendua. Eta guk 3 alorretan plantatuko genuke adostasuna, ez? Lehen adostasuna da, egia da guk bigarren frenteari buruz hitz egiten dugula eta komendatu diate ez esatea, oso bortitza gelditzen da eta arrazoia dute, ez? Bigarren frontea ematen du ez dakiz zertaz hitz egiten ari garela, ez? Baina esan nahi duguna da, guretzat funtsezkoa izango zen Europan, momentu honetan, Kataluniako taldea atera da joku zelaira. Europan, orain arte Rajoy zen pertsona bat oso fiablea, zergatik errezeta neoliberalak aplikatzen zituen txintxo eta estabilidadea zuen. Kataluniarekin gauza bat gertatu zaio eta da, ja, estabilidaderekin batera arazoekin doa. Guk esaten duguna da, bigarren jokalaria, aterako balitz, kantxara, eta gu izan behar gera, ez dute esaten iraultza boltxebik egiteko, ez dute esaten hausdura, ez dakin zemotako egiteko, ez, buru altxat esateko, aizu, hauek gurekin ere badute arazo bat. Guk ere erabaki nahi dugulako. Hori egingo bagenu, gauzak aldatuko ziren. Eta zertan jarri beharko ginateke ados? Nik uste dut 3 esparrutan jarri beharko ginatekela ados. Bat autogobernu nazionalen inguruan, eta guretzat adostasuna nahiko erretzak akotxen artean izan daiteke, eta da, hemen ibilbide bat egin behar da, adostua, eta lehen aipatutako 2 baldintza horiek errespetatuz. Hau da, harreman eredu aldatu behar da, eta harreman eredu hori oinarritu behar da borondate askean. Bigarrenik, jendeari erakutsi behar zaio euskal jendartea, baduela baliabide ekonomiko, sozial, kultural, intelektual nahikorik, beste jendarte mota bat egiteko. Hau da, kalitatezko demokrazia batean bizitzeko. Eta beraz, horretan, adostasun bat egin beharko liateke, politika sozialetan, politika publikoetan, hezkuntzan eta bar. Eta hirugarrena izango zen baketa konbibentziaren artean. Hori lortuko bagenu, eta gu horren aldekoa gara, gauza asko aldatuko ziren herri honetan, eta gu horren aldekoa gara. Arnaldo Otegi, mila esker hauza gehiago izateagatik eta horren arte. Zuei, mila esker. Zan azkena izan. Zakit, solaskideok, zer keman dizue atentzioa, hainbat aldiz aipatu dut, esan duzu ere, ez da? Salbuespen egoera batean gaudela, kinkalarrian, eskubide flotanteak ditugula, bere diagnostikoa konpartitzen duzu, ez dakit, nondik hasiko gara? Tiraka. Nik esango nuke maiaren erdian gai potolo-pilo gelditu direla, ez da? Eta gai horietako asko gainera elkarrekin lotuta daudela, ez da? Eta ikusteko modu batek ematen ditula, urrengoak ere behar bada logika baten barruan ulertzera, ez da? Nik ez dut inundik ere jarriko zalantzan salbuespen egoera baten gaudenik. Ez dakidana da, hau ote den momentua, hor dago handira dena jokatzekoa. Hone guztiak sortzen didan kezka da, plantamendu honetan leku oso istua ikusten dudala EH Bilduren eskuetan, posizio politiko jakin batean sendotu egiten den bezala, kudeaketa, eguneroko kudeaketarako lekua istutu egiten delako. 155. Artikuloa aplikatu duten alderdi guztiak, erakunde guztietan daudelako, eta zernairako nolabaiteko jokoa egin beharra dagoelako gaur-gaurkoz, ez da? Horrek esan nahi du, posizio politikoa, hor dagoa handikoa, ulertuta ere, ez dakit kudeaketan, eguneroko kudeaketan zein den mugimendua. Egin beharreko mugimendua, legealdiak luzeak direlako, ez bakarrik. Orain aurrekontuak aipatu ditugu eta Euskal Autonomia Erkidegokoak aipatu ditugu, baina berehala ere eta bestelako erakundetan egunero suertatzen da negoziatu beharra. Eguneroko politika egiteko. Eta hor zalantza hori gelditu zaitez. Bai, hor kontua da, nire ustez, ados nao, hor kontua da zein dan egin nahi dan politika egunero. Orduan, berak oso ondo, nik uste evidentea da, zenbakiek ematen dute. Orduan, zuk zer egin nahi duzun, zer kudeatu nahi duzun, eta nola kudeatu nahi duzun, horren arabera ere aukeratzen dituzu. Orduan, niretzako oso evidentea da, EAJak ez du lan nahi ezker abertzalearekin, aldu gurekin ere
ez? Eta oso kurioso da adibidez oain, zerga erreforma nola PP aizaion eskatzen, zerga erreforma moldatu eskero baietz sartuko dela bera babestera, eta prest segituan nola agertu dan Urkullu bea, begiratuko dugu, duela urtebete, beste batzuk ere baldintza bera jarri ziotenen boza emateko onartezina zan. Zein da aldea? EAJaren, PPren eta EH Bilduren eredua, gizartea kudeatzekoa, diferentea, eta segurazki ez, seguru, EAJ momentu honetan gertuago daula, nire ustez, eguneroko kudeaketa horretarako, PPren gandik, eta horrek ere nik ustez badula pixu handia. Nik esango nuke, Kataluniako bake prozesuak aurrera egin baino lehenago PNV nahiko situazio komodoan zegoen, gobernatzen zuen bai Eusko Jaurlaritzan, diputazioetan eta udaletan, bazeukan posizionamentu oso argi bat, zentralitatea, transversalitatea eta moderazioan oinarritua, aliantza sistema egonkor bat alderdi sozialistarekin eta bigarren sozio bezala alderdi popularrarekin, eta noski egoera tenkatu egin delarik, larritu egin delarik Katalunian, horrek situazio inkomodo batean kokatu du PNV, ez? Orduan, saiatu da, hasiera batean denbora irabazten, bi diskurso mantentzen, bere hauteslegoaren bi komponenteak asetu alizateko, eta pentsa ziteken, batez ere Katalunian gobernuko kideak atxilotu zituzelarik, autonomia suspenditu zutelarik, eta legebiltzarra bertan bera utzi zutelarik, kongelatu edo izoztu egingo zituela PPrekin zeuzkan harremanak, ez? Ikusi da, 2018ko presupuesto general inguruan esan duela, baldintzak ez zirela ematen, azken finean, hori negoziatu alizateko. Kontua da, koherenteena izango litzateke diskurso eta praktika bera mantentzea baita Euskal Autonomia Erkidegoan. Esan ez baldintza horiek ez dira ematen, eta orduan PPrekin ez goaz negoziatzera egoera demokratikoan normalizatu arte, ez? Eta orduan hor daude bi planteamentu diferente, bata da, zeinek lehentasuna ematen dion printzipio demokratikoei, eta hori da Ezker Abertzaleak gutxi gora bera mantentzen duen postura, eta beste bat da PNVek daukan jarrera bikoitza edota pragmatismo politiko osaturikoa maila batean ulertu daitekena, baina testuinguru honetan horrelako erabakiak hartu ahal izatea ere, bere hauteslegoan zati batek agian ere zailtasunak eduki ditzazke hori ulertzeko. Zeren Katalunian gertatzen denak eragina dauka eta edukiko du ere Hego Euskal Herrian gertatzen denarekin. Uste izatea Kataluniaren ereduaren gandik aldenduz gu salbatu ingo gera, hori espejismo hutsa da. Aski da ikuste adibidez kupoaren inguruan egon diren eztabaidak eta Ciudadanos bezalako alderdi batek egin dituen adierazpenak kupoari buruz, kontzertu ekonomikori buruz, eta bar, alegia erreforma konstituzional bat egongo balitz, atzera egingo genuke modu oso nabarmenean. Eta uste dut, zentzu horretan, Arnaldo Otegik nahiko begirada luzido eduki duela. Bai, gaur egongo egoerari buruz, baita Espainiako estadua egiteko gai denaren inguruan, ez? Nik agian faltan bota dudana da soluzioa. Alegia, nola egiten zaio aurre estaduari? Nola egiten zaio aurre berzentralizazio prozesu horri? Nola lortzen da alderdi abertzaleen arteko batasuna lehenengo autogobernua babesteko eta ondoren estatus politiko berri bat lortu alizateko? Eta hor, ez PNVek eta ez Ezker Abertzaleak ez dauka erantzun argirik, besteak beste erantzunak suposatzen duelako bien arteko batasuna. Eta hori, momentu honetan baldintza horiek ez dira ematen. Berak ez zuen aipatu nahi, baina azkenean aipatu du burujabetzari dagokionez bigarren fronte hori, ez, ateratzeko unea nahiko lukela berak Kataluniakoaren ostean, baina elkarrizketan zehar ere aipatu du gaur-gaurkoz ez dagoela horretarako aukerarik Euskadin. Argi esan du. Bai, nik esango nuke horretan datzala gakoa, ez da, eta horri argifokua jartzen etzaion bitartean, hortxe biliko gara, ez da, nork bere oina zapaldu gabe ibiliz, eta ondokoaren espazioan, nola kokatu behar dugun ere oso ongi jakin gabe. Hain zuzen ere, nik horretan ikusten dut, behar bezala azaldu dudan ere, baina, ulertuta ere diagnostikoa, kontua da zein den soluzioa. Baina zein den soluzioa epe ertain eta luze horretan, eta baita ere epe laburrean. Baita ere bihar eta etzi. Ez baita lortuko batasun hori momentu batean, ez baita goizetik gauera alako ezakit zer gertatuko orduan, hori nola prestatzen den
eta nola prestatzen hasten diren eta keinuak egiten dizkioten elkarri, eta bar, etzaizkit iruditzen momentu honetan ikusten dituan keinuak, era guztietakoak, etzaizkit nire irudiko... Norabide hortan ikusten, ez? Hain zuzen. Beste norabide baten ikusten ditut, beraz, arazoa non dagoen badakigu eta egiten diren pausoak arazo horretako irten biderantz, baino, irudipena daukat, gehiago sakontzera daramatzatela, zeren, lubakiak sortzeko tentazio handiagoa daukagu zubiak eraikitzeko, baino Keinu falta horren adierazle berak ere esan du, ez? Oposizioa ez dagoela inoiz gobernuaren aurrekontuak onartzeko, baina gero negoziatu nahi zuten, aurre baldintza batzuk jarriz, baina argi dago EAJari eskatuz PSerekin duen harreman hori apurtu behar duela, ez dutela negoziatu nahi. EAJak ezezko borobila botako baitio, ez da? Hori argi dago. Bueno, baina bi norabidetan dago, ez dago ez nahi izatean, berak ere ze proposatzen du babesa lortzearren, ze baldin badabira nik oain PSerekin daukatena eta kito, nabarmena da, bakoitza bere eskakizunak egingo dituna, baina leheno esaten una, batek egiten duen eskakizuna, egiten duna alako dalako, ja, aldez aurret ja ez esaten bada, gaude hori gurpilzoro hortan. Aldi berean, hau guztia hola izanik ere, nik bai sinisten dut, eta bainoetan izan dut hemen, momentu historikoa die. Eta momentu batzuk die, trena harrapatzen dezu, oza, trenera igotzen zara, edo trena juntzaizu, ez dakizen bat amarkadetarako, edo ordun. Hor dao, orekaren, oza, dao, zuk esaten dezuna, ados nao, baino baita ere, dago, momentu hauek ez dira errepikatuko auskalo zenbat denboran. Beraz, bai da, epe luzera begira ere, oso garrantzitsuan ere ustez, ondo kokatu, baina trenera igotzeko. Eta orduan, hortxe da, niretzako oso zaila da bai. Janek esango nuke Euskal Abertzaletasunak arazoa daukala. Konparatzen badugu konstituzionalismoarekin, ikusi zen bere garaian Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan, Katalunian, konstituzionalistak momentu historikoetan edo momentu oso zehatz batzutan badakite batzen minimo batzuen inguruan. Boterea mantentzeko edo boteretik alderdi abertzaleak kentzeko. Hori abertzaletasunak ez daki egiten. Beti erortzen da interes partidistetan, lehia partidistetan, eta horrek oztopatu egiten du azken finean akordio zabal batzuk aurkitu ahal izana. Posible izan da Nafarroan, posible izan da Ipar Euskal Herrian, zergatik ez litzateke posible izango Euskal Autonomia Erkidegoan ere, batez ere, esan duzun bezala, momentu historiko determinatu batean bizi geralako, eta hor, azken finean, taktizismoetatik badaudelako, funtsean eta jokoan dauden gai oso nabarmenak. Demokrazia bera, autogobernuaren etorkizuna, erabakitze eskubidea eta nazioa aitortza, hor badira funtsezko gai batzuk, ez? Posible izango liratekenak, zeren posizionamentuak ez daude hain urrun ideologikoki. Kontua da, alderdi interesa gain hartzen badu, eta alderdien arteko lehia horrek premia baldin badauka, horrek oztopatu egiten du akordioetara iristeko posibilitatea bera, ez? Baina alderdi konstituzionalistak demostratu dute, praktikan, akordioetara iristeko posibilitatea eta gaitasuna dutela. Abertzaletasun euskaldunak ez. Ostegunean, Madrilgo Kongresoan kupoaren legeari abstentzio kritikoa egingo dio EH Bildu, kontzertu ekonomikoaren legeari berriz baiezkoa emango dio, bi lege hauek lotuta daude erabat eta beraien bozkak ez du ezer aldatzen. Ze irakurketa egin behar dugu zergatik kupoari abstentzioa, kontzertu ekonomikoari baiezkoa, nola ulertu behar du gaudena? Bueno, hortan saiatu naiz pixka bat, neroni nahiko ulergaitza egiten zaidalako ulertzen dut, evidentemente ulertzen dut azaldu duen moduan, eta ulertzen dira arrazoiak, kritika hori, ez da alderdien arteko negoziaketa bat, erakunden artekoa ere ez, herrien artekoa izan beharko luke, osongi, baina kalkulua ere gaizki eginda dagoela diote? Bueno, baina kalkulua nola eginda dagoen aditu guztiak eta 4 aditu jarriko bagenitu hemen, ingelesez esaten dute, beso bakarreko ekonomistak ekarri beti esaten dute, bestaldean, beti dagoela, bestaldean behiratzeko modua, ez da? Hori, ulertuta zein kritikak eta ulertuta moduan izan daitezken ikuspegi desberdinak, hain justu ere momentua benetan larria iruditzen zaidalako eta salbuespen egoera batean gaudela iruditzen zaidalako, hain zuzen ere horregatik ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen momentua denik hau kupoaren legearen bozketan ikuspegi kritiko hori bertan azaltzekoa.
Orain arte historian kupoa Espainiako legebiltzarretik pasa den guztietan erabateko onarpena izan du. Lehenengo aldiz, hainbat alderdik kontrako botua emango dute eta abstentzio kritiko bat egongo da. Horrek, nire ikuspegitik, seinale bat igortzen du. Seinale hori berehala harrapatu dute askok. Gaur arratsaldean bertan Andaluziako presidentak esan du bat egiten dutela, besteak beste, konpromisek azaldu duen kritikarekin eta duen jarrerarekin. Alegia, berzentralizatze horretan gertatzen ari diren mugimendu guztien artean bada beste bat ere. Eta bada Espainiak bere egituran, autonomien egitura honetan, huts egin duen estatu badala. Ez da eramangarria, ezin da inolaz ere gaur egun duen finantzaketa ereduarekin ezin du aurrera egin. Hori izango da, urrengo urratsa, eta iruditzen zait urrats hori ematekotan dela estatua, beste jarrera bat beharko litzatekela Alderdi Abertzaleen ikuspuntutik. Iruditzen zait, EH Bilduren posizionamentua konplexu egia dela, alegia, bizibilitate eta ulergarritasun politiko falta dauka. Logikoena izango litzateke edota baiezko botoa ematea autogobernuaren defentsaren izenean, edota ikuspegi kritikoa mantentzea eta orduan abstentzioa mantendu alizatea. Kupoaren inguruan eta kontzertu ekonomikoaren inguruan modu diferentziatuan bozkatzea, azken finean ulergaitza da, kanpotik batez ere kontutan izanik, EH Bilduk bi eskainu dauzkala eta ez direla erabaki horrak etorkizunari begira, ez? Interesanteagoa izan daiteke etorkizunari begira besteak beste PNV-rekin eukidezaken hartu emanean, ez? Hor ikusi da azken finean, reprotxarea egin diola Erkorekak EH Bilduren posizionamentuari, ez duelako frente amankomun bat erakutsi autogobernuaren, kupoan eta kontzertu ekonomikoaren defentsan, ez? Edozein kasutan, bozka honetan EH Bilduren posizioa eta botoa ez da erabaki horra, ikusi beharko da etorkizunari begira autogobernuaren defentsan ia badagoen estrategia amankomun bat. Zeren ikusten ari gera, oraindik 39 kompetentzia daude transferitu gabeak, hainbat lege rekurrituak daude, violentzia polizialen legea adibide dela, badaude hainbat lege estatal zeinek autogobernuaren hainbat eskumen inbaditu egiten dituzten, eta horren inguruan ez dago diskurso amankomunik eta ez dago estrategia amankomunik. Momentuz, badago alde batetik PNV-ek zeinek estrategia defensiboa daukan, erabiltzen ditu bere bost eskainuak Madrilen kontenitzeko azken finean Alderdi Popularraren estrategia eta borontate berzentralizatzailea, eta beste aldetik EH Bilduk esaten du autonomien estatutua bukatuta dagoela eta beste fase batera pasatu beharko dela. Bitartean zer egiten da? Ze estrategia koherente, amankomun eta batez ere eraginkorra dago fenomeno horren aurrean. Zeren egia da Euskal Autonomia Erkidegoan, baina egia da ere Nafarroan. Dauzkate 17 lege rekorrituta, alegia legislatura oso baten produkzio legislatiboa dago rekorrituta. Eta oraingo bozketa, gerora etorrikoten beste bozketa askoren aurrerapena, baino ez da. Esan nahi dute, kupoari orain irekiko zaio, kontzertu eta kupoari orain irekiko zaio berriro ere beste fronte gogor bat, lehenago izan den bezala, eta Nafarroakoa, biztan denez, horretan bertan sartzen da. Azkenean ikuspegia erabat berzentralizatzailea da, erabat, horretan behar dena eta ez dena esaten ari dira, hainbat eta hainbat artikulu irakur daitezke, erabat gezurrez beterikoak eta konexioak egiten dituztenak, bat ere konexiorik ez daukaten elementuen artean eta bar, baina hori da datorkiguna, eta zuzen ere horregatik irudipena daukat, estrategia komun horrek eskatzen duela beste posizionatze bat. Alderdi guztietatik. Baina maila horretan autogobernu berriaren, estatus politiko berriaren inguruan horrengo dira bi tematika, eta Arnaldo Otegik aipatu egin ditu, bata da nazioa aitortza, alegia sujeto politiko bezala errekonozitzea, eta bestea da erabakitze eskubidearena. Badirudi, PNV eta EH Bildu ados egon daitezkela horren inguruan, baina hori horrela bada, horrek esan nahi du, marko konstituzionala hautsi egiten dela, eta orduan jarrera rupturista bat eragiten duela, eta PNV eta PSE daukaten gobernu akordioak esaten du esplizitoki legalitatetik abiatuko dela marko legala errespetatuz. Orduan, hor iritsiko da momentu batean non trenkatu beharko duen EAJak, edo batzuekin edo besteekin. Zeren bi
posizionamentuak uztartzea ezinezkoa da. Hemen utziko dugu, Lamanadaren kontrako epaiketari begiratu behar baitiogu, bihar Iruñeko justizi jaureki horretan 5 akusatuek deklaratuko dute, entzun egingo dugu beranduago, pentsatzen dut, konklusioak eta irakurtzen dituztuenean zer esaten dioten epaileari. Kasu honek daukan larritasunaren barruan, ez dakit esperantzarako leiho bat ireki nahiko nuke, izan ere, sare sozialetan sekulako mugimendu feministak sortu dira, gu gara Lamanada lelopean ere protestak egin dituzte Madrilen, agian inflexio puntu bat izan liteke kasu hau, ez dakit Nagorela Fajerekin gertatu zen moduan, ez dakit, edo esperantzarako tarte gutxi ikusten duzue. Nik uste hau ez dala aldatuko sare sozialetatik, nahiko nuke, baina ez dut uste. Nik uste dut Nagorela Fajerekin ere berdina esate genuela, baina ez da gertatu. Hau da izurrite bat, Nazio Batuen erakundearen osasunaren mundu erakundeak esan zuen duela 4 urte, txosten bat egin zuen mundu mailakoa, eta halaxe definituzun izurrite bat bezala, emakumeen osasun fisiko eta mentalaren kontrako izurrite bat bezala, aurre ikustezun emakumeen helduen 35% noiz edo noiz jasango zula bortxa sexista, noiz edo noiz bere bizitzan zehar, eta Europak lasaiena, datu horien arabera, emakumeek, 15 urtetik gorako emakumeen 27,2 nozitu izan dugu olako bortxa. Orduan, egia hitzaiten arazo erabat transversalaz, mundu universala dana, eta oinarrian Manada honen kasu honetan ere ikusten egian bezala, da, Otegik esan du momentu baten, biktima agresore bezala saltzen zaigu, biktimarioa zuritu egiten da, eta hori gizarte mailan egiten da, ez dute beraiek eta beraien oso gertuko bakarrik egiten, zuritu egiten da, eta horrek aurrera begira dakarrena da horlako bortxa perpetuatzea, eta justiziarako aukera edo esperantza ezabatzea. Beraz, salaketak, zeinek salatuko du? Hau gertatzen nahi dena gertau eta gero Zuriolako gertatzen zaizunen, ze emakumeek salatuko du? Hau ikusita, bera epaitzen nahi dianean. Datutxo bat, gazten ia 28%-rentzat, indarkeria matxista normala da, hori diote azken datuek. Hori dio Espainia mailan egin den ikerketa bat, eta bada beste ikerketa bat, Euskal Autonomia Erkidegoko Gazte Kontseiluak egin duena, eta horrek erakusten du zenbait jarreratan eta norberaren ohituratan aldaketak gertatzen ari direla. Ez dut honekin esan nahi inundik ere, zoritxarrez oso gertu nago iaia desesperaziotik gai honetan, eta zoritxarrez diot, urte desente daramatzagulako gai honetan burrokan, eta askotan ikusi ditugu inflexio puntuak, askotan ikusi ditugu marra gorriak, hemendik aurrera ja gauzak ez dira sekulan berdinak izango, eta zoritxarrez berriro izaten dira horrela. Historian zehar, baino historia letra larriz idazten den historian zehar, izan dira imperioak, izan dira erresumak, izan dira era guztietako erregimenak aldatu joan direnak historian zehar bakarrak iraundu, eta da sistema patriarkalak. Horrek esan nahi du, sare sozialetan asko egin dezakegula, eta asko egin dezakegula, baina hau serio hartu behar dugula, eta gizarte ereduaz hitz egiten dugunean, oinarrian dagoen ereduari begiratu behar zaiola behingoagatik. Ze sistema patriarkalak ez du bakarrik ohitura batzuk sortzen, min egiten du. Eta populazioaren erdia mehatxupean dauka, ze Magoiak esan duen bezala, kontua ez da bakarrik nor izan den bortxatua. Honek bildurraren mezua ematen digu emakume guztiok izan gaitezke. Eta geure alabak modu horretan babestu nahi izango ditugu, eta bar. Hau da, soka luze bat historian zehar datorkiguna, eta hau sentsibilizatzeko oso garrantzitsua izan bada ere kontuz. Hau izan daiteke une bateko zaparra da.
Bai, egia da, bortxaketa kolektibo hori oso bortitza izan dela, ikustea nola antolatuta zegoen, egituratuta zegoen, eta ze zinismoarekin azken finean aurrera eraman duten, ez? Uste dut horrek kontzientzia hartze bat eragin duela, eta epaiketa eramana izan den moduak ere bai, eta komunikabideak nola tratatu duten ere bai, emakumen baitan, baina baita gizon askoren baitan ere bai. Orain, niri deigarri egin zaizkit bi gauza, bata da, epaiketa bedera nola joan den aurrera, ez? Lehen, Amagoiak aipatu du, juizio aurrera ze joan enean bazirudien kulpabilitatea inbertitu egiten zala, ez? Eta bilakatzen zela azken finean biktimaren juizioa bera. Bera frogatu behar balu bezala azken finean gertatu zitzaiona, frogak oso argiak zirelarik, bideoak hor daude, testigantzak hor daude, berak egin duen testigantza ere oso zehatza izan da, eta horri esker azken finean atxilotua izan da, eta ikusi da azken finean, juezak berak onartu izana froga gisa, biktima horri egin zaion jarraipena sare sozialetan, detektibe bat kontratatu izana, eta hori azken finean, froga bezala onartu izana hori ere berez oso txokantea zen. Eta gaur bertan, non bideoak ikusi dituzten, egonda oso interpretazio ez bat ere sanoa azken finean irudi hoien inguruan, ez? Eta gero badago beste elementu bat, justiziaren funtzionamentu matxista eta patriarkalaren inguruaz gain, da komunikabide batzuek eduki duten jarrera irresponsablea, ez? Non azken finean emakume horren irudia publiko egin duten, non azken finean zalantzan jarri duten, berak daukan eskubidea alduen neurrian bizi normal bat eraman ahal izateko olako bertsoaketa bat jasan ostean, eta gero zeranako morboarekin, sensazionalismoarekin tratatu egin duten, eta saiatu diren oso modu merkean audientzia egiten, ez? Eta duritzen zait horre hausnarketa bat eman beharko litzatekela, eta hortik aparte, erabat ados zuek esan duzutenarekin, gizartean dauden, bai dominazio maskulinoaren inguruan, ezberdintasun sozioekonomikoen inguruan, aipatu dituzute datuak Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, baina gaur bertan, komunikabide batean, Europa mailako datuak agertu dituzte. Eta ikusi da, azken finean, besteak beste gazteetan oso eredu tradizionalak dirautela, eta uste zena baino indar gehiago daukatela gaur egun. Denbora agortu zaigu, Eguzki Urteaga, Amagoia Gurrutxaga, Pilar Kaltzada, mila esker zuen hausnarketa eta iritzi interesgarri hoiengatik, etxekoi ere mila esker horregoteagatik, eta datorren aste arte ondo izan. EITB, zure komunikazio taldea.